Hortan bukatzen dira beraz egungo lan puntuak agiak, eta epaileek haien lana bukatzen duten bitartean, entzun ditzagun gaurko 6 bertsolarien agurak. Aitor Zerrien. Dirudienez gaiegileek abentura dute xede, mozorrotzen da erratzarekin enaizaritu hain trebe, xapelketako saio bakoitzak egiten dit mesede, publiko unek postu hoi baitu triste dagoena ere. Sumai burua. Ene barnea sendituz eta hemendik zuei begira, bizirik gira eta etxera gustora joak igira, silaba ez da hemen bukatzen, isturitzen du segida, nahiago nuke gaurkoan baino, hobekiari balira. Gaurkoan baino ederragoak aztezinak baitira, aztezinak baitira. Suskai Molina. Ikusarte entzule, soa irrietan, txapelketan ezpada, zuen herrietan, molde zarretan nola, molde berrietan, segi kontrabandista, berso neurrietan, gure baitako muga jostagarrietan. Odei Barroso. Azken keinu jipi bat, nahi nioke igorri, gaur bildua gaituen herri dotore horri. Hemen berria baita zar, eta zarra berri. Euskaldunen erreinua, nafartarren jatorri. Hau plazer bat izan da, mila esker baigorri. Mugako herria maiz da, mugak hausteko herri. Miren Artetxe. Silaba hegazkinak idekiz atea, airean joan gira hautsirik atea. Ez da erresa orekan ta xuxen joatea, ta maiz beldurra eman aizu
da erratea, plazer bat da zuekin jauzi egitea. Eta egoitz zelaia. Gaurkoan egin gara, elkarren lagun gu, bai gaitu zuelako denean lagundu. Ez nuke nahi gehiegi holtzatik urrundu, zuekin aurkitzen naiz lasai ta seguru, egiteko bidea oraindik badugu. Berritza numero bat, beraz, sei bertsolarientzat. Lehenik beraz, baitugu eskerrak emaiteko, lehenik Baigorriko Ejikoetxeari, Basaizea eta Etxauzia elkarteeri, gaurko saioaren dako eman laguntzarentzat. Egola publiko hiriguneari eta Euskal Kultur erakundeari, txapelketa guziari eskaini babesaren dako, eta ondotik gure gainerateko babesle eta laguntzaile guziei. Eskerrak ere lanean ari izan diren bertsolari, epaile, idazkari, teknikari eta gai egileei. Eta nola ez, nire esker zueri unat mugitu zirezteneri. Eta una beraz, epaimahaiaren erabakiak zer dio. Lehena, 388 punturekin sustraiko dira. Bigarren, 361 punturekin Odei Barroso. Hirugarren, 358 punturekin Miren Artetxe. Laugarren, 333 punturekin Sumai Murua. Bosgarren, 335 punturekin Egoitz Zelaia. Eta seigarren, 306 punturekin Aitor Zerlie.